Orain ikusiko dugu laugarren mailako ikasleak yoga saio bat egiten. Bereziki nahi duguna da lortzea honekin da arnasa ongi hartzea eta beraiek erlajatzea. Eskuak elkartu eta bendira. Itxi begiak, isiltasun osoz. Oso. Iraki begiak eta azten gara berriz. Venga. Gora. Atzera, jaitsi. Orain eskerreko hanka atzera. Oso ongi. Askatu, oreka mantentu. Jaitsi berriz. Eta piramidera joan. Piramide. Honetik zugera. Suave, zugera. Zugera, piramidera berriz. Oso ongi, eskuineko hanka aurrera. Askatu oreka mantentzen. Jaitsi berriz. Eskerreko hanka aurrera. Igo poli, suave. Elkartu eskuak eta mendira. Hori da. Suave, isiltasun osoz. Eta hirugarren bat egin dut, bale? Ireki begiak. Hori da, azaltzen ari. Eta ipuina zen Artzanorarena. Artzanora zen zakur kasta bat, zakur klase bat, arraza bat, oso handia hartzaren eta otsoaren kontra erabiltzen zen. Eta bazen herri bat, Abaurreapea, zituztenak 5 Artzanora. Eta izena zuten bat 2 lau eta 5. Eta beti izena zuten modu berdinean. Orduan, hiltzen zenean 3, jartzen zuten beste bat izena zuena baita ere 3. Eta hiltzen zenean bat, jartzen zuten beste bat ere izena zuena bat. Eta horiek iraun zuten noiz arte. Eskopetak asmatu eta eskopetekin otsoak eta hartzak inguru hauetatik bidali edo bukatu zituzten arte. Orain dela 100 urte arte edo. Baina... Orduan... Zergatik ditzen ziren bat, 2 eta 5? Bat 2 lau eta 5. Zergatik 5 zirelako eta izen motzak, zakurrak izena behar du motza. Bat. Bi, ezin diozu esan zakur bateri, ezin diozu esan artxikoneko txapur txikia. Hori dena ez du gogoan hartzen. Zakurrak ikasten dituzte izen motxa. Gehienez silaba bat edo bikoa. Bat, bi, edo beti, edo goaz, edo gorako izen motxa. Beti izaten dira motxa. Eta horregatik jartzen ziezten izen hori. Eta ipuina da, Abaurreapean zituztela, horrelako 5 txakur eta behin gizon bat zetorren Abaurrea gainetik Abaurreapeara neri Ambrosio Iriarte kontatu zidanez, eta nola eta etorri zitzaizkion, hurbildu zitzaizkion otso taldea. Eta nola izutzen zituen, bere makil punta burnizkoarekin eta bere botetako, borsegietako hiltzeekin harrietan txinpartak aterata. Txinpartak atera eta otsoak iges egiten zuten. Otsoak iges egiten zuten, baina gero hurbildu zenean herrira, azkeneko 200 metrotan etzegoen bidean harririk. Orduan deitu zituen Artzanora, 2, 3, 4, 5, etorri, laguntzen etorri. Etorri ziren, hartu zituzten otsoak aurrean eta eraman zituzten otsoportillo izena duen tokiraino. Badago beste otsoportillo bat Urbasan, baina han ere bai, eta han gelditu ziren hurrengo goiza arte, eta hurrengo goiza joan ziren herriko guztia, otsoek iges egin zuten toki horretaraino, eta hor zeuden oraindik Artzanora.
Gero zer gertatu zen, otsoak bukatu ziren, zakur horiek asko jaten zuten, janari asko behar zuten, eta egin zituzten alde batera utzi, eta hori bukatu zen arraza hori. Eta arraza hori dagoeneko ez dago inon. Mastinaren, montaña eta horrelako zakurren antzekoa zen, baina Arzanora kastako zakurrik ez zen. Zergatik ez dira gelditzen oraindik txakur horiek? Arzanorak ez dira gelditzen, asko jan behar zutelako, oso karestia zen Arzanorak mantentzea, eta orduan, otsoa bukatu zirenean eta arza bukatu zirenean, egin zituzten hiltzen utzi, eta ez zuten gehiago berririk hasi, eta horrela bukatu zen zakur kasta hori. Nere aitak gogoan zuen Leitzan harrapatutako azkeneko otsoa, eta gogoan zuen baita ere harrapatutako azkeneko hartza. Eta esanen dizuet, hartzak izaten dute atzaparretan, hartzak izaten dute lau atzaparretan, horrela lurrean jartzeko zera bat bezala, ez da? Zola bat bezala. Eta orduan, horiek moztu zizkioten, eta atean hiltza, banarekin hiltzatu, eta han egondu omen ziren, denborak. Eta hori egondu ziren, zapatanea izena duen, orain ja existitzen ez den etxe bateko atean. Hori zen azkeneko hartza, eta azkeneko otsoa berriz, Leitzen tirozko eta joan zen mendiz mendi, beste herri bateraino, Arrarats izena duen beste mendiraino, eta han erori zen hilda. Azkeneko otsoa eta azkeneko hartza. Hoiek bukatu zirenean, zakur horiek ere desagertu egin ziren. Gaur jokatuko dugu joku batera, eta joku honetan nik azalduko dut zertarako balio duen objektu bat, eta besteok esan behar dute beste erabilera bat. Hau, gauza frigitzeko erabiltzen da. Zertarako erabiliko zenukete? Tenisera jokatzeko. Sombrero bat jartzeko. Paso. Paso. Ezkutaketan jolasteko eta horrela zenbatzen dizu eta ez duz ikusten. Tambor bat jotzeko jartzen zarrerez eta barko bat bezala erabiliko nuke. Hau erabiliko nuke lapurrak dagoenean pum. Nik erabiliko nuke norbaiti torta bat emateko. Nik erabiliko nuke eza gauzak hartzeko. Nik erabiliko nuke janaria jateko. Nik erabiliko nuke beisbola jolasteko. Paso. Hau, orrazteko erabiltzen da, zertarako erabiliko zeinuke? Nik gauzaz mozteko erabiliko nuke. Paso. Zoloak egiteko erabiliko nuke. Paso. Arean jolasteko erabiliko nuke. Puntutxo bat erabiltzeko erabiliko nuke. Nik jateko erabiliko nuke. Ni margotuko nuke eta egingo nituzke marrazkian marrak. Nik erabiliko nuke norbaiti pama emateko. Nik erabiliko nuke janaria nahasteko. Paso. Nik erabiliko nuke operatzeko. Nik erabiliko nuke hau, musika egiteko. Nik erabiliko nuke hau begia kentzeko.
Kaixo, ni Martina naiz, 3. mailakoa naiz, eta hemen ditut lagunak eta egingo dut mimika. Etxea. Doraemon, bai. Zuit. Arrainak, ez. Martina, zuitzailea, bai. Salia, ez. Aritz, ez ezena. Bella. Aldatu. Zara mekanikoa. Mario, oraina. Jabali. Elefantea. Ez. Aldatu peluix? Ez que ez da. Para! Elefantea. Bai. Oh! Hemen ari gara ikusten gure Amaiurtxo eta ikusten den bezala eskuz beteta dago. Horma irudi hau bururatu zaio hemengo ama bateri eta horretarako eskatu zigun laguntza komunitate osoari. Beraz hemen eskuak ditugu, baina ez bakarrik aurrek egindakoak, familiak, atezainek, aitxon, amonek, nahi duena parte hartu du. Eta iruditzen zaigu oso ideia polita. Ikastola ez da bakarrik hau baizik eta inguratzen gaitun guztiak.
astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Esaidazu nola egiten duzun lo eta deskantsatzen duzun edo ez esango dizut. Gure egunaren herena lo egiteari eskaintzen diogu, hori da komenigarria behintzat. Badakigu oso ongi gure egunerokoan fresko egoteko deskantsua ezinbestekoa dela. Baita eguneroko aktibitate fisikotik errekuperatzeko ere. Ongi lo egitea eta giharrak eta adimenari atseden ematea ezinbestekoa da errendimendu gorena izateko. Lo egitean hartzen dugun etzanaldiak gure atsedenaren kalitatean eragiten du. Gainera, jaikitzerakoan izango duzun jokabidea aurreko gauaren deskantsuaren araberakoa ere izango da neurri batean. Buruz gora lo egiten baduzu, apneak izateko joera izango duzu. Aldiz, buruz bera lo egiten baduzu, bizkarreko deformazioak izateko aukera izango duzu. Azkeneko hau, guztiz komenigarria ez dena, gerrialdeko lordosia eta zerbikala areagotzen baititu. Eta bukatzeko, aldez lo egiten baduzu, kontuan hartu jarrera hoberena dela. Noiz erosi ohe malgukidun bat. Beti izango da momentu ona. Ez da zahartzarora itxaron behar, ez da lesio larri bat izatera ere. Egia da, horrelako ohe baten aurrekontua, ohe normal batena baino gehiagokoa dela, baina gure bizkarrezurrak zein prezio dauka. Egunerokoan, egon daitezken molestia horiek lo egitean ez gaizkiagotzea saiatu behar gara. Zeintzuk dira onurak? Hanka nekatuen berreskurapena, odol fluxuaren hobetzea, gerrialdearen eta sakroaren atsedena, zurrunka eta apneak desagertzeko laguntzen du, hiato herniaren arazoetan laguntzen du, besteak beste. Ohe malgukidun batekin gure koltsoiaren ezaugarriak hobetuko ditugu. Atseden sistema on bat, 3 elementu hauen kombinazioan oinarritzen da, koltsoia, somierra eta burkoa. Aukera on baten garrantzia. Dudarik gabe personalizazioa da giltza. Zure ohea modu egoku batean aukeratzeko faktore desberdinei kasu egin beharra zaie. Gorpuzkera, zure morfologia egitura, adina, temperatura giroa edo gorputzaren temperatura. Horregatik, konfiantza, profesionaletan bakarrik ustea ezinbestekoa da, beraiek izango baitira aukera hoberena hartzera lagunduko zaituztenak. Gauean etzanaldi erosoa mantentzea beharrezkoa da, egunean fisikoki eta mentalki gastatu duguna berreskuratzeko. Gure gomendioak. Bizkarraren mina askotan etzanaldi ez zuzenaren ondorioa da. Etzanaldi oker bat denborarekin lesio edo hernia bat izan daiteke. Minari aurre egiteko gure gorputzak posizioa aldatzen du, defentsa moduan, eta gertaera hau ez da egokiena. Ohean deskonektaturik gaude, koltsoiaren baitan. Morfologikoki, ohea gure gorputzaren moldea izan behar da. Helburua, loaldi egoki bat eta atsedena lortzea da. Kirol munduan ibiltzen direnentzat kontuan izan, ez dugula deus lortuko egunez zainduz eta gauez edozein modutan lo eginez. Gogorarazi erreportajean ikusi duzuena eredu txiki bat dela. Konpromezurik gabe hartuko zaitu, zuen zain gaude.